Ze, garbi da ona garbitzen? Entzun aldean zeudioen honek, irilastanak eta igurtziak gustatzen zaizkin, Bueno, gero betiko orduan da betiko lekuen, Ohitura nahi eutzin berrez, oze? Ai, gero arte, bikote! Egunon, ebakia nork? Nik! Pasa. Epa, kontuz. Utxa? Kafia. Baina utxa. Kafia. Baina utxa. Katilua bete, kafe. Astero. To. Azukrek ez, Azukregez. Bai. Ta kontua. Kontua. Eroso gaude hemen. Zotz. Bueno, geba faltzeko, amintxe. Mentxe bertan, behatzetan. Erki.